Korkoi, osea, ibarkatu. Uxoak. Grosen. Barrilla. Tipula gabe. Txaka ez. Lesakako Sanferminak. Sagardotegira, sagardotegitara. Sagardotegiko afaritara. Orain ari gera retomatzen martxoan bertan bera geratu zitzaigun jira. Ari nintzen Tantaka konpainiarekin deje su mensaje después de la señal, edo utzi mezua señalaren ondoren. Eta oaintxe ere bukatu dut ETB-rako Altsasuko kasuari buruzko telesaia, estrenatuko dana abenduan. Orain koronavirusa dela eta egia da, protokolo asko daudela grabaketetan, guztian bezala, alde batetik hartzen zaio temperatura ekipo guztiari, setean sartu baino lehenago, PCR probak eta antigorputzak eta guzti hauek egiten baita, eta gero makillaje prozesuan adibidez, bakoitza daka bere rimela, bere brotxa, bere makillajea, eta hori, neurri ezberdinak ari gera jarraitzen, baina gero gira grabatzerako garaian, dena dela beti bezala, zuzoazorra, konzentratzea eta itezu zure lana. Nik uste egia dela, gaur egun ari garela ikusten, ari dela euskal fikzioan utxune hori pixkanaka betetzen, bira zinemaldian alde batetik aurten eukidugu Akelarre, Nora, Ane eta Euskal Telebistari da lehenengo aldiz ere pixka eta postatzen euskal fikzioaren gatikan gehiago, ez? Baina agian gertatzen ari dena da, igual ari dena fikzioan gertatu da boom bat bezala, plataformen agerpenarekin, Netflix, HBO eta guzti hauekin, eta hor euskal fikzioa geratu da pixka eta atzean. Eta hau arazoa da azken baten zeren dago, lotura zuzena gure eguneroko bizitzarekin eta gure hizkuntza ohiturekin. Nik uste kultura gaur egun koronavirusa dela eta hori, argi dago momentu gogorratari dena pasatzen, eta horrek kezkatzen hau, baina oraindik gehiago kezkatzen hau, honek demostratu duna da kultura ez dagoela baloratua eta erabakiak hartzen ari diren agintariek dagoela inkoherentzia bat, ez? Adibidez, ni aste honetan egon naiz Galizian, eta Galiziara joan gera hegazkin txiki baten, bete-beteta zegoena, jendea maskaria kendu, jarri, aire girotuan korritzen, eta gero iritsi ginen Santiago de Compostelara sarrera guztiak salduta zeudela, eta bakarrikan 30 pertsona etorri altzean ikustera. Orduan hori ikusten dena da, hori ez kriston inkoherentzia dagoela, eta borrokatu behar dugula batez ere, kulturak bere merezi duen balorea eduki dezan. Egia da, ni Euskaraldiak irauten duen 15 egun horietan Madrilen egongo naizela, orduan gehien bat gazteleraz egingo dut, baina gaur egun erlazionatzen gara asko sare sozialen bitartez, eta hor bai konprometituko naizena euskeraz egiten, eta batez erean Madrilen ere lagun asko azkate euskalduna direnak, orduan haiekin ahalik eta egin elkartzen saiatuko naiz, noizean hori ardotxo bat euskera hartzeko.